Egunon eta ongi etorriak Amona Margarita okindegira, ni Martin nauzue eta gaur erakutsiko dizuet guk egiten dugun bizkotxoa nola egiten den, zuek etxean egin ahal izateko eta produktu honetaz gozatzeko. Bizkotxo hau egitea oso erresa da. Bueno, erresa da, baina bere gauzak ditu beti bezala, Askotan esaten dugu gauzak erresa diela, baina bere puntua harrapatu behar zaio. Eta ez uste lehenengoan aterako da nik ongi, hainbatetan egin beharko da. Bueno, osagaiak erresa dira topatzeko, edo gutxienez nik uste etxeetan topatuko ditugula. Alde batetik irina. Irina guk erabiltzen duguna integrala da, ekologikoa, errotarrian egotua, kalitatezko irin bat, kasu honetan garia eta zekalea nahastuta. Baditugu ere beste alde batetik intxaurrak eta txokolatea, baina pasak ere gehitu daitezke, edo, bueno, zuek etxean egin ditzakezutenak, inkluso sagarra ere gehitu leike, arrautzak, merkatuko arrautzak, goxo-goxuak, eta kasu honetan guk panela erabiltzen dugu edo azukrea erabileike. Panela hobio da, osasunantzako. Eta baita ere hemen dijoa impulsore pixka bat, gehigarri pixka bat. Egingo dugu ez makinak egingo dugu gauzarik zailena eta da arrautzak batitzea. Hori oso importantea da. Ondo batitzea, ze arrautz asko daramazki produktu honek, bizkotxo honek, txokolateak eta intxaurrak ez bagenituzke, altxagarririk ere ez genuke beharko. Orduan bizkotxo hori ere garbiago aterako litzateke oraindik ere. Lehenengo bol batea hausten ditugu, azalaren bat hautsi ezkio, kendu ahal izateko, gertatzen da askotan. Orain arrautzak irabiatuko ditugu ondo altxatzeko, eta ondo altxatuta dagoenean bukatuko dugu. Hemen nahastuta dijoaz arrautzak azukrearekin, Makinak bere lan egin du, ondo puztu da masa, hori da importantea, eta orain nahastuko diogu gurina esan bezala, esnea eta olio pixka bat. Gurina, esnea eta olioa puliki gehitu behar ditugu, bestela puztutako masa guztia jetxin gozan. Puliki egin, bestela egindako lan guztia sakabo. Bueno, eta guan hau, puliki ere bota honea. Lehenengo, gehituko diogu irina, bai? Kasu honetan, esan dugun bezalaxe, garia eta zekalea. Hau ere, egin behar da puliki. Jun behar da nahazten. Puztutako masa bere indarra ez galtzeko. Eta azkenik, gehituko ditugu, kasu honetan, intxaurrak eta txokolate txispitak. Hau erresagoa da, ze bakarrik inberrana da pixka bat banatu. Bizkotxo hauek ondo ateratzeko, ondo nahasteko oso komenigarria izaten da gau bat frigorifikoan egitea. Irina integrala da eta orduan absortzio kapazitatea handia daka. Orduan importantea da gau hori frigorifikoan egitea eta kasu horretan zaporeak eta dena oso ondo hidratatzen da eta dena oso ongi nahazten da. Eta bizkotxoak asko irabazten du, pena merezi du. Beti ere, irin bereziak, integralak eta erabiltzen dituzunean. Kasu honetan, kantitate handi bat egiten ari naiz, gure biharko plunkeiak, dendarako plunkeiak egin ditugulako. Orduan erabiliko dut manga hau, baina ez da beharrezkoa. Zuek zuzenean nahi bazute, zuen moldera ustu eta listo. Beti badago, intxaurra eta txokolateak bat egiten dutenean muturrean. Oso ondo, azkenik, gure moldeak bete ditugu, bakoitzak bere moldea daka etxean, jakingo du nola ze kantitatean egin behar duen. Eta sartuko ditugu gure bandejan.
kasu honetan labea potentea da eta bandeja ere handia. Eta hor egingo ditugu txikiak, gutxi gora bera, 21 minuto, 25 minuto, eta handiak 30, 35 minuto. Eta hau da dana. Bueno, bizkotxoa eginda, eta ikusten duzutenez bi aukera daude. Bat, bizkotxoa bere hortan egitea, beste aukera badago mermeladarekin adibidez bizkotxoak busti eta zuk nahi dituzun haziak eta apaingarriak jarri, eta inkluso badago beste aukera bat, eta da hasieratikan bizkotxoa bere moldean jartzen dezunean, orduan ere haziak jarri ditzakezu eta labean sartu. Eta bueno, emaitza desberdina dira, minon denak daude oso ongi. Badakizute gu batez ere okinak gehala, baina bueno, gure bizkotxoak eta oieria eta egiten dugu. Eta besteen artean ere egiten ditugu gure jogurrak, gure mermeladak, garaian garaikoak. Eta gure mermeladak erabiltzen ditugu baita ere batzutan gure postreak eta bizkotxoak eta karakolak eta bustitzeko eta apaintzeko, dotore. Orduan zuek ere etxean erabil dezakezuten zuek egindako mermelada eta gero apaindu. Oso politak geratzen dira eta oso zaporetsuak ere. Begira. Hau da. Bueno, ikusi dezue oso erresa dela, bizkotxo hauek gainera oso osasuntsua diala, erabili ditugun irinak eta integralak dielako eta horrek beti aporte importante bat ematen dio lantzen dezuten elikagaiari. Eta hoxe animatu zaitezte, produktu hau, bizkotxo hau etxean egitera, eta egiten ez duzuten hori, animatu zaitezte bestela Amona Margarita okindegira etortzera, Hondarra Bilara edo Irunera, eta bertan ere topatuko dituzu. Gure ogiak bezalaxe eta gure bestelako produktuak bezalaxe. Beraz, eskerrik asko eta aurren arte.